El meu pare va néixer a Bilbao, va ser un basc molt basc de Bilbao, que als anys 60 va anar a estudiar a València, on va conèixer la meva mare i després ja van vindre els meus germans i jo. Més de 40 anys després, la història torna a repetir-se, però a la inversa. Ainhoa i jo ens vam conèixer a València, on va néixer el nostre primer fill, Oyer, i ja vivint a Bermeo va néixer el nostre segon fill, Markel. Bago ezar argazki betatate. Basatuzilgoaz argazki betatzen euskara direko. Aura, euskara direko. Ara, gehuaz. Venga, erdu. Dano katateko, guapo, guapo. En arribar a Bermeo, em vaig adonar que la gent canviava la seva preferència d'idioma per a que jo no em sentís incòmode. Orduan, erabaki nuen euskara ikasten hasiko nintzela. Nik ere, jendeari errespetu hori zor niolako. Eta horrela hasi nintzen, euskarazko klasetan Jose ezagutu nuen, eta klasetan ikasi nuenari esker, Itxaso eta Javi ezagutzen ditu. Apa, kuadrilla! Egunon, jo! Amen, apurke, apurke. Bai. Lasu? Buelta bat emoten, rompeu la zetik edo. Jo, bajo bizi zara oso. Aprobetxein bide hau gratis, ez da? Benetan. Hala. Egunon bat pasa ba? Bardin, egongo gara. Herri honetan bizitzea opari handia izan da hizkuntza berri bat ikasteko orduan. Oso jende alaia eta atsegina delako. Bale, zerrendia imeiez bota, Venga, bango hori agur. Hola, txaldeon. Abi, arratzaldeon. Liburu batakart, apurtz bete berandu. Ederto, Bai, bai. azterketak azego nahi bezin izan dut harina bakarri. Benetan beberandu. Urrengutan akordara itxeko, aurretize, zintxarrizea, WhatsAppa botatu zu. Bueno, intentako harina bekarte. Venga, ederto. Bueno, agur. Hola. Txaldeon. Zer, zantzu ba? Eze bez, morrein baju da. Multarik ipintxu. Ke ba, bengutan, barkatu intxoz. Bauz gero elekora. Bai. Titulua atera nuen. Klasetan euskara ikasi nuen, baina ez nintzen oso ondo moldatzen kaleko hizkera. Zorionez, denda honetara zetozen bezeroekin ikasi nauen Bermioko erara. Saldizena? Hame gatoz, lehengu sinintzako paritxu bepile gatoz. Bai, Bai. eta zenbat urte dakoz? Zenbat urte dakoz? Iru. Iru Dakoz. urte. Eta Bai. zer, lagunduko txute edo zu topako duzu zeo zer. Lengu zinen txapo. Geuk ikusku ia zer dauen? Bai, ia. Venga, bueltada ni hemen baten nago, gogo. bale? Bale, eskerrik asko. Atxosun ari ze Bilbora eskatu dutez bikaine da kalimotxo bat. Da ez hostik lertu. Egane eskatu hostie erderaz esateko. Osa, alegin pesta huie. Bai, mundu guztizien ez da bardine, kalimotxo da kaine. Ez totegin alegin hau, amengo herritarrakaz hobeto komuniketeko bakarri. Nire semiek, bardintasunien, anistasune errespetaten, gauze txikizen maitatzen eta alboku ezaintzen ezi gure dotezelako baino. Eta horrek be, badako zerikusi ze euskeriegaz. Gehizenetan bide errez eta laburrena ez da izeten bideriko biena. Gauze politxek esfortzu bat etzeki duten dauie, baina gero datorrena asko zederraue da. Bueltan, zeu zer aldatuteko lehenengoko kondizinue, posible dala pentsatie da. Da holandesa, patatana, da zu hau neska? Patata. Bale, bai, patatako. Da patatana. Gaizai, esan mesedez? Afaiz eskatuteko, Bai. Bale, a ber. holandesa bat, Bai. montada bat, akabaio bat, patata Normalan Bai. bat, eta patata kaisa beste bat. Eta maionesi eta ketxupel arguru. Bai. Irunen izenien. Elbidea mesedez? Ez, tranquil gau pasako gari ez. Más o menos ema tardako dau. Bai, 15 minutu. Bale, eskerrik asko. Agur. Gero arte. Zer, zemat esan txutardaka daula? 15 minutu daulan esan dut. Bertan zaigun, no? Bai, guazen da bertan itxauten dut.